Apalagunok, zer berri gaurkoan be, beste behin, bai, beste behin, beste behin, gaurkoan be, zarramarraikia gatoz, aspertuta gauz, ez daku lagunik, ez daku guztietzen guaren, nun bizi gaien, eta zerte goia zen, baina beste behin, hemen gauz, zarramarraieko zorionez, edo zoritxarrez, nien, bitu, zaiketan ez bina nien ez jaski zarrano, eta hau, ez da zine barrio, baina igual doz, ze txatxe piruli pasakuta, txatxez bada, piruli bentzat, bai. Y hoy tenemos un invitado, hoy qué invitado tenemos, hoy... Ba, listo. Listo, ahí agara. Eta Albert Einsteinek, bueno, ba, deklarazio hoian afari baten, maitasun deklarazio moan, ezautzan moura bere bikotekiari, hain dinfoin, hain, hurri! Akzion, sintonia, barrua! Ondo, gustara. Ondo. Ez, ah, ondo esamiako. Nik ustot importantia dela galdeketia, ez, hola, sartu berrien, ez. Kaka eta ondo, esaktu esango zen, ne ustez. Kaka eta ondo, kaka eta ondo. Bai, ez, bai. Ez que horrek ja dan esan dago. Dan esan dago. Horrek ja... Josu, betiko moan arrazoia nago zu. Minus bat, minus bat, minus bat, eta ezin jalako minus amar. Zer ez dela, minus amar. Eta potene, bueno, aipatu gara, gaur eukiko dela nobedadiak, eta gaur nobedadetako da, botene, txartel gorria eta kale gorrira, tio, kale gorrira. Apa, noi, ongi etorri zer berri, ongi etorri Zarramarra podcastea. Gaurkoan Zarramarra ikia gatoz, sorionez edo zoritxarrez. Niena izan doni ezpuru eta hau ez da eguraldia. Eixo, gabon digula ikusen zureo. Ja, baina igual dau, berdin joz, txatxe piruli pasoko eta txatxe ez bada piruli behintzat bai. Eta beritu lertxundik bere gauko ele xilen baladak diskoko gaua eta nik kantuan aipatu moduan, antes muerta que sencilla. Antes muerta que sencilla. Arratsaldeon, done Josu. Apa. Arratsaldeon, done Xabarte. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Arratsaldeon, done Aizar. Eixo. Eta... Gustotu, infeksioa gutzula Aizar. Eta arratsaldeon, gure done potene. Gabon. Gustuten ez, Alkorkonen edo hor nun bai zauz ez da potene. Kuban, kuban hau, Josua Sakrenlandia kon batena, bai. Zuga! Zara Josu. Arratza deon, Josu, ondo? Arratza deon, bai, ondo. Ikusten du Hollywooden zauzela ez da? Bai, aurrekoan ba, lakontxara jan nintzen, da... Bai. Imaz, bai. Asik maz, ez teuen, ez? Ez, eta, bueno, hoxe, ontxe mugak ere dituzte, eta, bueno, hemen... Aha. Aha. Horrek ustot kontuz antena horrekin, bost ge antenekin peligrosoa. Bakitu horren atzatik bilgeiz dau. Arratsaldeon, done potene? Arratsaldeon. Arratsaldeon, done potene? Zelan gabitz, zelan gabitz. Bueno, ondo, ez dakina zuratzeko esemuz, Davidzen. Horrek ondo. Horrek ondo. Korona erusa mitoa da. Mitoa da, ez da. Mitoa da. Gusten dut, bai, beka. Arratsaldeon, done Xabarzenaz? Leon. Atzaldeon. Gabit guztoten ez, bueno, gabit konektaiken munduko hainbat lekutat. Lekukin ikustu zozula Metallicako konzertu baten edo, okeres banau? Bai, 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 eta ikustu zumoan jentiak ez da berrespete jain bi metruak ez zozula. Ni hemen goitxan hau por si akaso, baina... Gasteizko bideoan mura, o? TV13-ek ez da guen bideo horren mura. Hori da. Xabarte, ez da gilea da, duda dakot, noiz hasi bideak konzertu hori, ez da gile, musika gileak ikustu dut orduak zela, keto parau? Saio da ez ikusten horrexatik. Ah, bale, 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 perfecto. Apa lagunok, zer berri gaurkoan beste behin, segurunez, ez dakik guen dio, baina azkenengo segurunez Zarramarra ikia gatoz. Beitu, zeraketan ez, zeraketan ez, baina nina ez, Jose Felipe Ausmendi. Eta hau ez da informe zaman, baina igual, dos! Txatxe piruli pasokuta, txatxe ez bada piruli behintzat bai! Os akordaiz! Ahora baiz abere, ezkorta verdadero! Ezkorta verdadero! Eta Carlos Iturgaitzek behin, dara espaditxo, esan egin mura. Arratsaldeon da noi, arratsaldeon done Josu. Arratsaldeon, kaixo. Kaixo, arratsaldeon berriz, ez? Arratza berriz, aurreko azteko arropa iguala dakot. Berriz. Eta
Eta zu gu atzaldean gaur, baina zu goizian, ze hortuan biziza, Hollywooden. Hollywooden, orduro, ordu iguala da. Ba, goizian, claro, ordu gutxizo. Zer mierda. Baina, Josu, han, nahizta gaua izan, hori izarrez beteta dauen lekoa. Hori da. Bueno, arratzaldean... Zu esara izarra, baina bueno. Arratzaldean. Suarzenaz? Arratzaldeon. Dune xartzenaz, arratzaldeon done poten, Arratzaldeon, arratzaldeon. Eta arratzaldeon donea izan. Arratzaldeon. Dinamismo. Lo hartzen ari nimen txapen.